Artzandako autobusaren inguruan, gaur agertu diren berrien inguruan, ondorengoa esan behar dugu. Lehenik eta behin, autobus zerbitzua mantentzeko mobilizatu diren pertsona guztiak zoriondu nahi ditugu. Gure ustez, beste behin ere, oso argi gelditu da bizilagunen mobilizazioek duten garrantzia udalaren jarrera aldatzeko. Orain dela aste bat eskaz, zirkulazio eta garraio saileko zinegotzia den, hasiera Baunzak, ez zeukan inongo asmorik autobus zerbitzua mantentzeko. Beraz, lortu duten mugimenduagatik zoriondu nahi ditugu. Hala ere, erabaki honen atzetik oraindik ilunak daude eta ezin dugu esan guztiko soposik gaudenik. Horregatik, zirkulazio eta garraio saiari ondorengoa eskatzen diogu. Alde batetik, autobus zerbitzuaren ibilbidea eta maitasun argitu dezala. Horretarako, zehetasun hauek erabiltzailekin adosteko deia luzatzen diogu. Eta beste aldetik, egun Bizkaiko buseko linean dauden langileen egoera argitzea, lanpostuak mantetzea eskatzen dugu. Linea berri honek izango duen kostua argitu dezala. Bueno, dakizuen moduan gaur komunikabideetan Lezarreko merkatutxoarekin arazoak sortu direla jakin izan dugu. Egia esan da, esan behar dugu gure taldearentzat gai hau ez dela berria. Aurrek urtean, Aldezarreko hainbat merkatarik ohartarazi ziguten udaletxeak aldatu zituela merkatutxo horretan parte hartzeko irizpideak. Eta irizpide horiekin hainbat arazo planteatzen zirela. Orduan gure udaltaldeak bi bilera egin zituen, neurri berri horiekin ados ez zeuden merkatari guztiekin eta bitartekari lana egin zuen udaletxearekin. Pentsatzen genuen orduan, arazoa konponduta zegoela, baina egun hauetan komunikabideetan ikusi ahal izan dugunez, konpontzetik urruti dago eta uste dugu arazoa oraindik larriagotu besterik egin ez dela. Egia esan da, nahiko harrituta gaude udaletxearen jarrerarekin, guk ulertzen dugu udaletxearen eskumena dela gai honen inguruan neurriak eta erabakiak hartzea, eta eskumena ezin daitekela edozein kasutan merkatarien elkartearen esku egon. Ez dauka, esankarik esburu. Esan behar dugu baitare, nahiko harrituta gaudela merkatarien elkartearen jarrerarekin. Alde batetik, merkatari hauei, beraien elkartean ez dauden, merkatari hauei igorri dieten gutuna, erabat desegokia dela iruditzen zaigu, hainbat beto eskubidea bere gain hartuz eta hainbat mehatxu eginez. Ulertzen dugu Aldezarreko merkatariak batera jo behar dutela Aldezar hobeago baten alde eta horrelako jarrerek ez dutela norabide horretan laguntzen. Eta gainera guk ulertzen dugu gero eta merkatari gehiago, gero eta denda gehiago parte hartu merkatutxo honetan, merkatutxoa handiagoa eta interesgarriagoa izango dela guretzako, erosleentzako. Beraz, ez dugu ulertzen Aldezarreko alkartearen jarrera. Eta batez ere udaletxearen jarrera. Guretzako argi eta garbi bitartekari lana egin behar dute gai honetan, pentsa ezina da adibidez aste nagusian, jai, eremuan, dendari batek edo taberna batek, bai terraza edo barra bat bere tabernan jarri alezateko aste nagusian zehar Bilboko konpartzak bezalako eragile bati baimena eskatu behar izatea. Eta kasu honetan uste dugu egoera berdin baten aurrean gaudela beraz. Udaletxea da espazio publikoaren gainean eskumena duena eta baldintzak jarri behar dituena. Eta horregaitik eskatzen diogu, ziurtatu dezala merkatutxo horretan parte hartu nahi duen edozein merkatarik eskubidea edukiko duela, edozein mehatxu edo betorik jaso gabe. Merkatutxoa. Galderarik? Ana.